Lapurtar motxak, pika, luze eta ebatx. Pika, luze eta ebatx. Pika, luze eta ebatx. Pika, luze eta ebatx. Zote. Erdizka. Pika, luze eta ebatx. Zote. Erdizka. Pika, luze eta ebatx. Erdizka eta hiru. Eskuin. Erdizka eta hiru. Eskuin. Erdizka eta hiru. Eskuin. Erdizka eta hiru. Eskuin. Zote. Erdizka eta hiru. Eskuin. Zote. Erdizka eta hiru. Eskuin. Pika eta erdizka. Pika eta erdizka. Pika eta erdizka. Pika eta erdizka. Zote. Erdizka. Dobla. Eskuin eta esker. Erdizka eta hiru. Zote. Erdizka. Dobla. Eskuin eta esker. Erdizka eta hiru. Aintzina lauetan. Erdizka lauetan. Esker eta eskuin. Esker eta hiru. Erdizka. Esker. Eskuin eta esker. Eskuin eta hiru. Erdizka. Eskuin. Zeina. Ebatx eta ebatx. Zeina. Ebatx eta ebatx. Zote. Pika. Erdizka. Pika. Zeina. Ebatx eta ebatx. Zeina. Ebatx eta ebatx. Dobla. Pika. Erdizka. Pika. Zeina. Ebatx eta ebatx. Zeina. Ebatx eta ebatx. Zote eta hiru. Erdizka eta hiru. Eskuin. Zote eta hiru. Erdizka eta hiru. Eskuin. Esker eta eskuin. Esker eta hiru. Eskuin. Erdizka eta hiru. Eskuin. Esker eta eskuin. Esker eta hiru. Eskuin. Erdizka eta hiru. Eskuin. Erdizka lauetan. Zote eta hiru. Erdizka. Dobla eta hiru. Erdizka.
erdizka. Eskuin eta ezker. Jo. Erdizka. Erdizka lauetan. Zote eta hiru. Erdizka. Dobla eta hiru. Erdizka. Ezker eta eskuin. Jo. Erdizka. Eskuin eta ezker. Jo. Antresatak eta fili.